ginela Lazkao txikikin, mutil koskorra ginela, eta gu oin arte ez ginen jabetu, baina gure ondon beak zirudin, mutil koskorra, bi zentzutan gainean. Badakizu ume izeite zaion, ez da? Umea beti galdezkaitzen da, eta zeatik, eta hori zeatik, eta nola, eta alako baten ez dut, nahi xilik, azkauta. Hoi da umei indakiokeen aberik handina. Eta Lazkao txikidere behar bada egingo zioten, baina hart galdezka jarraitzen zen. Nik esango nuke galderak eitei utzi etzion heldua izan zela. Eta horretxe jakin arte zuztarra nondi zetorren gauza gutze jakin arte jarraitu nahi izatezon galdezka. Eta hori doai bada. Doai handi bada. Hortiz etorkion fineza ere. Ura askotan aserretuta eta mintuta ikusten gendun finez alako, finari zalako adibidez euskararen kontutan. Guri azterketa jarri zigun hasi ginen. Izan zigun, bai hemen gazte asko zatozte goin bertxota eta bertxotan egiteko aurrena euskara jakin behar ditugu, Da, gu bakizu, ez jakinek uste izaten do badakila, eta gu oain ez dakit, orduan behintzatala ginen. Eta, ostra, ze galdu dute dio gizon honek, eta galdera izan zen, zuek baldakizu idaurre zer dan? Idaurre, kasualidadez gure etxen baginik iun zertan. Gure etxen orduan behintzat koltsoia artilez eta izatezan, da artilek lota egunero kunezke behintzat txolkonunea egiten do hobian, eta hane egin harkako zok lepa luxi-luxien da, usatzeko zain, erote ziren behintzat. Eta tarteka egin behar da, koltsoian mutur bat askau, hile gatea eta idaurrek, bi makila, guren korosti makilak ziren, oain ekologistak eta azarra gindu dieke, baina orduan abazien. Ugal txiki batekin alkarri lotu, eta batetik indar gehiago ematen zaio, eta bestetik golpea ez da besotara pasatzen. Ugalak eten egiten duelako. Eta artilea jota arrotu egiten da hori izangoa bakarra jota arrotzen dana. Hoixe da idaurre. Taloare jota behotuta arrotzen. Jota bakarrik ez. Kontu eda, esamina hori pasaren duen ezkeo oso ondo eraman gendula alkarretikoa. Betirean kapuntean ibili gartzatezan, eta hala ere bere altura ez ginen iristen. Baina gustora pasaren duen bizialdie bere ondon. Orduan euskeran aldetik fineza hori zeuten. Muz gaizki daula. Eta areke humorea bere zentzu finenen erabili nahi izatezan. Eta askotan, bertso saioetan triste ikusitakoa naiz, gai danak parreitekok edo parreiteko izenekok jartzen zitzaizkiolako. Eta utxune handikin juten zala inintzezat olako jaialdikatik. Eta bueno, neu gai jartzen nintzenen behintzat belaxe hasi nintzaion sentimentu adierazteko moduko gaien bat artean jartzen. Eta asko eskertzen zon. Gainea nabarmen eskertzen zon, batipat asmatzen baldin bazon gai hortan ondo erantzute. Orduan, holakoa zan. Nik esango nuke jakintsua oso, behin esan nion Xeniel entrevista bat egin beharren nago ba,
Goierko oso eskolen 10. urte urruneako. Eta esan zian, bueno, lehen aldiz indako galderak milioiak, baina Nion 15 harra pasau. Eta galdezka eta izketan da hasi. Eta adako baten ondo iritzi nionen, o gaien sartu binela iritzi nionen, esan nion, bueno, eta nola ikustezu, zure burue, perso mundu, nabekin. Ispilun. 15 pentsatzen pasau, eta geho baldetu nion gerogo, zer da jakintxu izatea. Eta esan zian, jakintxu izatearek, olaxe, 10 segundon. Jundako lekun, eoten jakitea. Gaur, alarko hartzai egin tokatzen bazak, haien alturan, haien mailan. Eta bihar Deustoko Unibertsitateko irakasleak intokatzen bazak haien mailan. Ibaldakik Einstein zeintzan. Eta ni hartzen, nik bazegia, baina hori jakitea garritzen hau, haien nire esan, baina. Eta gizona perpezioz, olaxe, eta nahi hilaran, zantzian Einsteinuan, Nobel sarie jasotzona, honeati, eta erlatibidaren teorikatik, eta dana botazien. Eta egun baten trenen ementzi joan. Eta etorri zaio revisorea, o interventorea, o bilete eske, da Patrika danak eta poltsikuk eta gaineako behi dau, eta biletea falta. Bueno, egunero tren beren ibiltzen zea eta beti bilete eginda fiatzen aizutaz. Hala aldein nimentzon. Da handik ordu erdia o trena gaineakoa pasa eta bueltan hor dator, han ikusi nintzen Einstein hori, bere kuaderno, liburu, erropa, trepetetan ageta, eta baino gizona esaztizu ba. Egunero zabiltzen trenen biletekin zabiltzela eta fiatzen naizela zutaz. Eta baldakik ze antzun zion Einstein. Enaiz zukatik aik bileten bila, neuk behar dut biletea. Trenitin nun jetxik jakiteko. Erra hori, Hori nahi hilabete aurretik galderak esan balie, akaso zeo antzekoa sortuko non, baino momentun data aretezela, ez dut beste inor ezagutu. Eta gainea, pentsatzen egoten naiz, esantzian dana, eta gutxigoike nola harrapatu. Ze hor kritika serioa da hor, Nik ez dut bezala parre inon, eta hor bukatu zan bere azalpena. Baina geroztik pentsatzen egon naiz, zenbateaino da hor kritika gaur egungo espezializazioari, ez doktoretza, tesia, master, zertarako eta gorilen ezaugarriak apareamentuan otsailen eta behatzie ez da urteetan. Zertarako hori izan kritika egiten. Alegie, gauza baten puntu txiki bateaino espezializatu eta hortan zeonagean, eta hortan hainonak izateko, beste zenbatean gehan inutil. Hoi esaten ari izan gutxi gora bera. Eta geure kasora jarrita, gauza esente egiten dakigulako gaude. Baina gure aitzona zanak eta amona zanak, dana egiten zuten bien artean. Hasi soron, hasi segi baratzan, ikullun, sukalden, o persiana konpondu, ardiri hartuneak kendu, edo belartxarrak zea, o ugentu behin edo danen, zema zekien. Eta goin uste dugu guk, dakigula. Seguro asko, lazkaltziki behin bati esan zion bezala, bueno, motel,
Nei ahazturenetzatak dakian baino gehiago. Xabier Euskitza zen, eta bintzat berandu heldu zen Xabier Euskitzen. Eta zai egon da, hasi ginen da, etorri zen, heldu zen, eta elkartzaileak galdetu egin zion. Berandu zertik heldu zen, edo jakin nahi zuela, o genuela, Euskitzek batzotan kantatu zuen, 2003 batzotan, Lazkautxikin gelditu zela halako puntutan, eta kotxekin pasatzela, eta hain txikia zela, ikusi ere zuela egin, gaurun bueltak aibili zela bila, Lazkautxikin bila, eta horretik heldu zela behandu. Eta asarratu inzitzaria, Josemien. Ez saioan bertan, baina gero saioa gutotaton, elkarrekin bazkaltzea hon ginen, da han asarratu zitzaion, eta esan zion. Euskitza esan zion baina. Bersotan ikeko, aurrena izketan ikasi barrek, esan zion. Eta nire berandu heldu alin baiz, jakingua zeatik, ez daukak inori heldu beharrik eta inori kulpa bota beharrik, eta izketan ikasi barrek bene. Bueno, eta Iñaki gaipatu du Jose Miguelen jakintzua zela, eta bat, nik aipatuko nuke Jose Miguel batez ere irudimen oso azkarrekoa zela. Irudimen azkarra eta irudimen argikoa. Arek zer ikusi, ura adierazi. Zer entzun, ari erantzun. Eta beti momentu oro eta ia nun nahi beti bazuen heldulekuren bat zerbait esateko eta gaina beti hitz egokiren bat ahoan helduleku hori hitza jartzen. Esate baterako horrelako zeatez, irudimen argikoa zela eta irudimen azkarrekoa zela eta denok ezagutzen ditugun zeatez. Andaminotik edo izan nagusia eta Xomiel, nagusi eroide, torria ezkar da. Nagusi nahi dela, ikendi motek. Eta, horrelako ejemplo gehiago badauzkate hemen apuntatuta. Eta eskolatik, Lazkao menditik, eskolan, autobusen, eskursiola, maestrarekin juntziren Donostira eta maestrak esan ziela. Mareatzen bada norbait, jak imarkoia eta autobusetik atera eta abisatu eta autobusen zikoetela arbolak eta etxeak atzeaka pasatzen. Gutun beheburi galdetu mentzioa, mareatzen haituko nago. Etxeak eta arbolak eta atzeaka zikoetan, mareatzen haituko nago eta onki azpin gorde inomen zen maestrak ez ikusteko eta gero eta gero zan izugarri erderaz esateanak ziozoa. Jakimine ikaragarri ezun, eta beti erreparatzen zion zebilen inguruari hotsak, zaratak, jendea, lekuak, ikaragarri kuriosoa. Esatu baterako, fijatu egiten zen ikaragarri gauzetan. Eta bere beste ipuin batez, astoa animali milagrosa dek hori entzungo zenioten zuek ere Luis baitean, milagrosa hitza. Milagrosa eta, astoa egiten di gauza oso zaile, ikurri borobile di eta fardo karratuak egiten dizki. Uda horretan ere fijatu zintzen. Ikurri borobiletik fardo karratuak. Eta negu batean ere hotzak, ekiragarri hotzak eta pixkate kalkulatu ginei zola termometroa iratzen erupiko, zenbateraino hotza zen, eta zer burudatu zitzaion da etxea hunda friorifikoa zabaldu, eta frigorifiko gudu esartu, eta gudun konturatu mentzen, frigorifikon epelago zegoela kanpoan hotza. Kuriosoa ikara. Eta gero hitzekin egiten zituen jokuak eta bilatzen zituen heldulekuak, ezta?
Donostira joan, kuadrilla bat, eta bazkaldu, eta, bueno, halako tabernatan trago bat hartu barrio, ja, despegidako, zea, eta, bai, Felipe IV kontzeu hori, eta, xemielek, bai, Felipe IV, ez dira, jomer, Marea ekartzen zituen gertaerak ez, behin Beasainen saioa gendun, eta ginen Lazkano, Sebastian Lizaso, Lazkao txikikani. Da, goizen, puntauta gehoxego, itzera bateo, parera, etorri zitzaionen esan zian, murua, txikitan ze baltzegoan burun. Burun? Baltzea ba, atxonan txapelao, ez? Ba, amonak belarra giratzeko eta lastozko sombreroa eta euskuti babesteko eta erabiltzen zian da, ez? Asmauza, ba, zer daukean burun. Ez aldoan jantzontziloik ebaltzen burun. Gizonan okurrentzie. Ez egia, ba, model, hile klase hori jantzontziloan azpili izatea. Gero junginen plaza, beha baserritarra zan, eta salgai, beste hiruro ginen, beak baserritik azoka ekarritako salgaiek. Da jarrizon Lazkano azaburue, izenta hori behar zituen, Lazkano azaburue, Sebastian Lizaso kalabazea, orduan boroi zen. Eta ni eskarrolean. Sorginezan hortan. Eta gero akortzen nahi zen urtekoa, gauen afarita, ez da ginoa, ginen, Rubiorena, torre hori inazpiko jatetxe horta. Eta hangen dela, atzeko maien, 3 emakumezko zeren, garaia itan ohikoa zan bezala festatako prepauta, jantzitat eta pelukerin pasatat eta tajuz du ez bezala. Da, isimulo guztikin, ia ziren respaldon gainea, ion, nongo ekipa, emakume hori, galdezion, aurkezlei, alako baten esan zion, horik lau baserritako die. Hoi rubia hori biuda da, biuda. Negua baino hobe, ez aldaki galargune esaten. Idearri irutuztean zuzentzeko modu. Normalen, gaizkitzekin dona iparreiken bestetan ez dakio. Eta arkeintzon, dano iparrerain, eoki zuzendu, eta gogon hartzeko moduko esaldi batekin gainea. Eta hori, ikeragarri irutuztean. Eta hori bezala beste mila. Azarratzen zenetakoa ez, bazetarako intrigatuta neok eta horrelako bitzak, eta horrekin ebazian intrigatu, gariarekin da zerbait ebazian. Bai, Ordiziko Kanau plazan, oso saio bat eta jartzaileek esan zon, izenik eta ez dugu esango, gero mengare eta gero esan baden duzela. Kezkatuta zaude. Barruk nahastuta duzkizu, egon ezin da zaude. Artega ez zon esan, ez da egiten nahi zakortzen leheno jakingo hitzori. Eta halako baten esan zuen, intrigauta zaude. Da, eak beste ino bestakien hitzek, hemen lau behi eta 3 aston doako hitzek erabiltzen, asteare, da aurkira buelta uzanen gai jartzailea esan zion, ze gari klasea aipatu error. Intrigauta. Neurire beste behin gabiri, gai jartzeak ala egokituko zan nonbait, eta esan non urte asko dituzu. Gazte izan dakoa zen, aspaldi jaioa, eta gize rosarioa, eta duzitu inbehar ba, gai jartzaileek, da karroza esan non alako baten, aurkia buelta honetzenen, murua, ne edadeko eta hortigorako arroza ententxu bezien. Itxura guzti ez euken, esatez zona, eskapa zan hortan.
kulebroia da ez ematen naite. Telebistako programa bat eta zea, eta kriston kulebroia esaten dut. Zuge zaharrak, orango ekipan duen baitio esaten, zuge zaharrak. Beste behin, aginen bilera baten, eztabaidan da kontutan, dano ala nahi zuen bezala hartu. Da izan pertsona ezagun bat, hezkuntza mundu zebilena gainea ordu hartan, eta esaten bai, ne etxen ez daba holakoik gertauko. Eta ne umeek eta ne zehat, eta dana ne eta nitik. Etzeon gustora non bat ikusinien da. Zuk dana zeure aldezu, gu etxea eta esan izan dugu goen arte eta zer. Egontzan handeino hori pasa inda bezala, arpegi alatzu garrizon, eta esan zion, orduan ze esan behar dut, gu egizona, gu esenarra, eta bide zen da, ez pare hori. Zantziela Markina, hori gala pentsau, urte desente, Markinako jai handi handazotan, eta Abel Muñategi gaia jartzen, eta garai hartan, modan zebilen kontu mentzala, zara paisek eta fraideak eta Kastidadeko botoak goa eta bera, eta hori, gai hori bintza, jarri zela, Abel Muñategi, eta hasi zela horrezotan, eta azkenekoan behintzak eman omentzun, da azkeneko bi puntuak hobekiago beteko ziren Kastidadeko botoak konbentuan sartzerakoan moztu balizkie, eta hola xurtzio mentzun, amantaden emakume bateko potroa! Izala mentzio, horrekaleko emakume bateko. Hobekiago beteko ziren Kastidadeko botoak konbentuan sartzerakoan moztu balizkie, eta emakume bateko. Beste osoa hauke, netzat ikeragarri edana, suabe egotata. Ni neudakian noin gantauko, hau ez da izango honena zuzen baino. Ama birkina entzun zaidazu, bihotzetik hitz eginda. Aspaldi hontan gaizki bizi naiz, inor bilatu ezin da. Nik neskazar bat eskatzen dizut, egongo zera jakinda. Laz baldin zarrik ez badaukazu, gaztea berdin da. Harekin, larraitzen sarritan edo, elkartzen omen ziren, batez ere igande arratsalden baten edo, tabernan, eta ura piztia harrapatzaile adibidea, omen zen, zepoakin batez ere, artxandari hori. Eta kanpoa soria eta eramaten omen zuten ordainduta piztia harrapatzera. Eta Jose Miguelek besotan bota omen zion, zuzera gizon kriminala, animaliak hiltzen, jainkoak egin ala, bota omen zion Jose Miguelek. Eta bai beste erantzun ere, Artxandari, jainkoak ere badu nikaina delitu, nik biziri utzitakoak, beak hiltzen ditu. Jainkoak ere badu nikaina delitu, nik biziri utzitakoak, beak hiltzen ditu. Beste behin, hirurin, bazkari bat, o boba bat, behintzat arraizopea. Sarrerako gehiena jagin jutzenen, da kasualidadea izaten daba, arraizo batan, bost almeja o txirroa oztak izertzien, eta bostak utzi.
Txupa entzuten da, plateran bueltan jarri zuten. Kamarera etorri zanen. Aizu hori gorde ondo, Urrego bodak hori igori bodak. Igarri kantatu zitunak, oso ispilu eder poli bat, bidak aurrera ekarri, eman duenak jakingo zuen, mutil zarzar honen berri. Gazte dan arte hau izaten da, gazte guztien pozgarri, sartutakoan ez da beiratzen, hau gaztetan bezain sarri. Aizak nikiri bota behar dik, berso koskor bat edo bi, behingoan jarri geran ezkero biok aurpegiz aurpegi. Neri begira hortik gaduzkak, alperrikako bidegi, ikez nau noski ni ikusiko, baina nik ikuste hautik. Neri begira jarrita motel, zertakoago onela, ta pentsatzen dit aspalditxotik ezagututzen autela. Mutil zarraren moko horrekin, ez dek ematen motela, azaltzi murtzen ari aiz motelazka otxiki bezala. Baina zenbat punta aterako ote zion daoneko guk izandako hori eta beste batzuk izandako eta lehen Jose Paraizan izaten. Hotza haitze alda, eta pentsatzen nion, ze besteik gaitu behar da, Hotza ez bada. Danak harrapatuko zituen, banan. Earki gainean. Orduan, akortzen naiz, nik uste bizitzan zebilen eran, bizitzako gertaerai, danai ez dakit batzuk gine erretxindutare ibiliko zen, askoi ateatzen ziola txistea eta humorea jartzen ikeragarri ezala. Askotan kontatzen, bai, guetxen, bai, ganbaran otsaile katu nile. Ganbaran otsaien angiltzen dek. Katu zar, buru handi, lebakan, betoker, txusi bat. Nik nor nahi nau. Asma horiek ezon, katun, kantao, arruma itzeko modu hori eta igual itzizkion, earki. Eta beste kontatzen, bazeukeak, astoa uste, esatezola, astoa. Bueno, haezeuke reprixi. Pentsu ere ematezio bat, horregatik zeukek, lauten indarra eta zea. Da, ganazateko gurdiek kargau eta aldapan gora hartzen danen, arre, abitzen du. Baina, indarra haiteko momentu ostan puzkarrak ies eitezio, eta nik iso esan digolakon, lauanka, da, batea kontatzen modu, ikusi itezen du. Da, beste behin, oinatiar bate kontatzea, iko dizu baten, kunimetzan, kutz eta Augusta, baserri horta zaudik, guen musikari hau bizidana. Eta ikusi imentzon sailen goenen nola zebilen, segan, eta langean, kosta, kotxea gezkia bat langea irikitzea kosta eta nahi orduko ez omentzan aliau gonea. Da aliau omentzan da egunon, baita irire eta horratio oinatiar horrek. Langa hori hola auken baserritarra horratio eta bai,
Da langea kontrakaldea iriki ezin gaituan kaletarra, Ginen, segura irratia elkarrizketa batean. Eta halako baten, ez dakit ze burutazio eman da, hasi zen bea entzulei asmakizune jartzen. Eta galtu ziren. Ze izendo ez bizik eta ez hilda da hon emakumeek. Zon, inok asmau. Da bea, kasil da. Momentu bertan asistan. Holaxe, elkarrizketan ari zinen zu, eta ari ginen datak eta asmakitzen egartzen. Da ze izendo izenik motzena doon gizonezko. Danak isigitan eta. Nik asio. Olako sorginkerik ere bazitu. Gera, eta hori zuri, itzizun radio. Eharrazan, horre. Eharrazan baita ere, bueno, heriotza aurren eta trantze hortan pentsatzen denik dano uzturtuko behala, edo ez dakitze pasako zaigun, baina are kuartoa bete jende eukitzen gintzon. Danak behakin geon nahien umorea eta pentsa ba, ez? Hoi da personea zukutzea azkeneko arnasaino, ez? Eta hala ere, bea, urtxe temple hortan. Afalondoan bigarreneako zen haizu. Tortilla francesa, espainola, igual dit, janin berret, ez diot ditzein behar. Zehar da. Zehar, bai. Zu lasai. Ebakuntza honek ez dauke beste munduko arrisku. 10.000 bat ditzen da. Bai, eta bat hori dalda. Bere txikitasunaren ingurua bera. Hamaika aldiz ibilia naiz txikitasunaren lotxez. Izen hori deitzen didate, olazkao txiki otxez. Beste aldera pentsatutzean, beti egote naiz pozez. Beste edozein hainbat naizela, ispirituta bihotzez. Ez eduki ez, ni beti pozik, egoten naizen usteri. Ez bai daukat hambre gairikan, ez bai daukat emazteri. Hamaika aldiz egon izan naiz, barrua penaz beteri. Baina nik poza kantatutzen de, tristura neutzat borderi. Otordun baten maien baserri hori nahiko zan izketan, baserri nahiko jakintxuitzat zuen, eman ezin ere izango zan puntu baten, ez dakit, bere izaera, egin ustapidek zaldi gintzen da homentzon, nor da baserri neska guztiak, txaketatik tiraka, ez da gidala erantzun diet, baserri asko dirata. Eta bazkan ondon, baserri eta uztapidetan nahi nintzien da, sargo baso olakoa, eta ardoa, oiturazon gainea, baso ezea, botilein lepoti heltzeko. Enborretik. Lepoti, bete mentzio, puntaino.
moten, basoa ez gola betetzen. Basoa bete, gola egiten da. Eta gero, beste behin gogon daudet, dautan txerrik aztenea ituzan bolara baten. Horretzen hori dauket eta udako, ez dakiz, gara izan baino beroa, eta txerri izena ere zerbakiatik izango da, kiatxare desentea zeo. Da, sartu eta Michelenak uste esan ziola. Jose Miguel, hemen zerri usaila zio. Zena ide ba, joakin ire hemen ahota. Jose Aranalde behin puntu jarri menzion, Elizon duen usten dut. Jose Aranalde apaisa izena. Apaisak nunaita beti ongi egiten du, berorri ala da eta ala esaten du. Ezer gutxi eman da, aldularik kendu, bizitzen galera zita hitzen lagundu. Beste bat Elizako ere, hau berea, Elizak esaten du makina bat egin, fin sinisten du nantzat kasikan gehiegi. Hartzeko beti prestu emateko nagi, pobreak famatu eta aberatxe segi. Askotan esaten da, kriston bersoa ego, eta hori kristona eta elizena eta lana. Oro bilaro ez da, osatik gauza. Sebastianek bukauzon kultutako bersoa, bi botilen erdian basoa dirudi, azkautxiki erdintzua. Eta hurrengo bueltan erantzun zuen, bi botiluz baino obedek baso bat betean. Cuida, rematea. Oire, gu baino gehiago du. Zeba, horrek hankabadik motza eta gu biak. Beste bat kontatzen, mutiko bat tematu mitzeon amai. Garai hartan, ama gehitzezion erropak, gure behintzapai. Periodiko zaharren baten gure amak figurinek otseitezion aldizkari batzutan patroiak eta han eotezien, da handi ebai ikerakin da telea ebai eta goizen prakamotza jantzi eta atxalden bultatzen ditzen di etxeak amakin. Beti horrezan pendizen batozea eta iztar makdulek eta krak. Iketzegia zer daukean hankarte hostan, esatzen. Hogeta posiblea. Da motikon bat ematu izan ozan, gizonan praka nahi txu. Gizonan praka? Zu motikoa zera dut. Urrundu urtean, nik gizonan praka nahi txu. Eta ia geota tematiko. Ze praka klase nahi txu eta nik nahi txu praetan botoiak. Eta ordu arte berrin lotuta fuera izango ziren, ez da gira. Eta bi botoiko rakaparea indio luko guzti, amak eta neharrez nituko dut. Zeba, haikenak 6 botoi dauzken. Bai, baino haike gizon handi bada, eta beste hori lehen txikie dauzken, eta haike handi guata, arrez hasi ditu. Zeratia izia baraz. Oma, donga esparrek nola batea
Eta biak, Xemiel Amurizak bere kontzientzia. Eta ari ziren basoetan dalakoa den Amurizak egintzat aipatu zion kontzientzi ez balitz munduak elkar akabatuko lukela eta elkar txikituko lukela eta bar, eta Xemielen bukaera. Hilak piztutzen ikasi arte, bizidunik etzazu hil. Gustatu ziren basoa. Hilak piztutzen ikasi arte, bizidunik etzazu hil. Samola da, hilak piztutzen ikasi arte, bizidunik etzazu hil. Lege bezala harri nahian nabil, hilak piztutzen ikasi arte, bizidunik etzazu hil. Errazan olako esanolde asmatzen, humorea jartzen, humorei gatza eta atzen, humore klase guzti gainean, eta abildadek ematezion ziurtasunetik, bazekin irterea bilatuko ziola edozein egoerari. Edo ala baleki bezala jokatzen gure erotikarako nintzen. Behin oinati ginen, polikirondegin, da gero polikiroldegitik erten eta Pagouso elkartera ingozala, azkau txiki, gure bai baino, gure zanan. Eta kasi polikirondegin zion jende dana, zion soziedad lepo gainezka. Hasi zan, txiste kontatzen, oitura zonola bi eskukola jarri, maien da eseita zehola zirudin, baina zupia izan kontatzen. Da, hasi zan, bai, autoestopen kamioneroak eta hartu neska azte bat, eta eston berdekeri. Bigarrenare, beste kamionero bat, autoestopen moja bat, eston berdekeri. Izan, hirugarrena beste kamionero bat eta makuma bate nahikoa deu! Danok mutu. Seitu. Ze, zure gizonare kamionero bat da? Oitxe, zure geindezuen nahi gendu, emakuma horrek, bai! Eta, zenuzkoa da, ona alda? Bai, oso ona! Orduan gehiago joko. Ja, bea azizan parrez emakumari eta beste danak eta handik aurrea zuhurren puntan jarriteko danak puntatzea libre izan. Baina, oika guk hartu genuen sustoa, nahikoa deu, alako genio eta tondu, eta tanok mutu, eta tanok susto bin, eta joabilatuta gendela, bea aitzea. Zure gizonaren kamioneroa. Momentu hori azte zinela. Bere txikitasun, gaunditasunean azpiliagari ere, azpiliaga izan ederra, eta ondoa Jose Miguel da azpiliaga izan, bere burua pamatzen da Jose Miguelek bukatu zion hola bedazo batean. Etxazula izan olako ondi usterik, zuere etzera ni baino gehiago, lur pusketa bat besterik. Etxazula izan olako ondi usterik, zuere etzera ni baino gehiago, lur pusketa bat besterik. Eozeini galdetu egiten zion, baina bere iritzi egotare danba gotatzen. Behin agortzen naiz tegeria izan esaten. Bai, albisturren da, zehan da, alako baten esan zion. Gaizki jarrita zerbe gerri horrek izena. Zeba, gaizki jarrita, bai. Oizte albistur. Oidek ar bizt lur. Arri ebistan dago lurre. Dama, arri ebistan. Da beste behin izan Amurizakin eztabaidan. Amurizakin eztabaida asko egiten zuen.
baina izugarrizko errespetoa zion Murizai. Eta Muriza behare zuzena zan. Lazkao txikiri oiozeini ondo iruditu ez, harek iristen ziona etzon izkutalako. Eta ana izan, orduan ze esan behar di hau. Bi anai, ala bi anaia. Eta Murizak, bi anaia zeokondo. Bai, zeare, bai. Zueke goierrin esatezue, batzutan, gu hiru anaie gaitu, eta hori adek euskaltzen ditu. Eta orduan, bi anaia esan behar dira orduan, nekauen, Bizkaitarra ostio. Lehen Jainkoa eta Elizia saldu zituen, da oin euskerea eta euskerea salduko diek subtantzion. Eta lopategi antzeon, Gulion bastarren neotun dana bezala, inok antzemango espalio bezala, eta beltza! Beltza, hortxeki ez ziren. Nola esate, anai ala, anaia, gu neba esaten. Ostione jarri zan da. Anala izala, Sebastian, barraian di horrek. Zue itzaltzeko, lazkan hori. Manol, zue maie. Sebastian, nola esatek, zue ala zua, eta poskolu la hostia. Haze gaue pasan. Hau da, Jose Elizaso zien, ne errezinkon atzegalden, da, lazkal txigitan ia horren, jota salpikaderon gainea iota bezala etortzen, arama iotik, antzuolaino. Jose Elizaso saiatze zan. Bautista bastarretxen duen hori gaizki ebaltzeko, hola ebaltzeko eta hola ebaltzeko eta izona entretenitu nahien kistonak eta digiten. Alparrik. Are burun sartua zegoen itzegure eta giten. Sartu ginen Arrieta izeneko bi emakumezko gobernatzuen tabernan, egin zien egundoko ongietorri eman zien bina musu eta esei ginen asizan txiste kontatzen esaldik ez dakizer, taberna dana behai behira parrezola, ez dakizer, kantorri ginen, urdan eta kalea jau eta behedian zizi arranka bezin da. Eta ez dakit honeko zeinek esan zion. Hemen txinotoa pizta zeugek, mekauen hori gaka bezin da gaitzek eta oin pizten hasten. Eskolako hau zeintzan, kotxekin zikola. Bea, desente ibiltzen zan, gaberin ikusten nahonik, azken urteetan Lopetegi bere Andrekin bai, gustatun da. Lazkao txikide uste ibiltzen zuela irurek, hori izan ziela eta behintzat, bidekultzen baten behasainen ertendo, uste be aurrea xamar da, jodo ez da. Aztelne entreatzko hitzen mandaneoan da, hau bertan Paris, hau den marka hau eta goiek eta peak erredearen Lopetegi hori, eta Lazkao txikian iriko zan zesuma. Hemen jota hokek, nekaun sotxubor ordea zeinen, baina nundi ditan zera da. Funda behila jarrita. Nuntze opa eta, matribulan. Beste behin, aldartea jendei aldatzen, ala, ez sekula ikusi momentu bat bestea. Zean zan. Lazkao mendin bertan, Zena ez, bestea Xurrenen obra eta nahizien urte hartan, ez da gizte urte zan. Da, gazteek ekarri zuen, otorduen nunbaitetik, beste nunbait prepara hau eta ekarri zuen, Paskuali, oratorio baten, da, Paskuali paserritarrak gure ezia asko, baino hola, guardabarro dauzke, gurdin, gogora, saliente,
Da, guardabarro saliente hori erdi-erdin, eundoko lapikoa, zopekin. Eta, claro, kartolak, o gurtolak, o kendu nahi zien baino, sima horretan azkena edaliztu nahi goitea ematea aztu, o ez dakipa. Da, ezin kendu, istona jota ezin kendu, kartola o gurtola hori. Eta nahi gazteek bi oidu, heldu gurtola eta eta nahien. Eta esan zien, ez saltzatzu hoeto iruditzen zopea bakoitzei berea plateren zerbituta norbera goztu ezala bez zopea. Oida irudie eta mekaudunka baten nahizien gazte hori lurren netzan da parrez. Momentu baten hizkuntza menteratzea eta jola seikia, zenbat gustatzen zaion, eta eozin hizkuntzakin komplejoi gabe, haituta daukiot altzotar bati, logikagatik kontauko eta hau, altzotar bati donostiarren batzuko etorri altzoko frontoia, pelota golpe atzu eman nahien, ozea, eta egin mutiko, dia nahi. Nahia. Omentzen zen, pelotan, da, ¿qué chavales más majos? ¿Cuántos años tienes tú? Eta zaharrenak, yo 6. Eta gaztego, pentsatzen haitu nintzen da hola eta itu, eta yo laus. Arra da, logika. Euskeraz 6 baldin bat, eta euskeraz 6, laus. Eta azkaltxikire jolas hortan gustora aintzezan baino erderaze txispa eta brilua ateratzen zion. Nik aituta horret behin beredian 6 xahar hartan txigatu apiztuzte honak. Behelaino dezente eta errepiden horren mitzikon, da sekulako kotxeilera atzetik, guarzile gehau eta esan mentzien, buenos días, buen hombre. Usted no se da cuenta del atasco que está generando en la carretera, ¿no podría ir un poco más rápido? Yo, ¿a qué? Si iba el primero. Kultuaren bersoa, Birigarroa zugaitzean da, xoxoa sasi onduan. Gaur goizean eginalean horari ziren kantuan. Kukua berriz, zugaitzik zugaitz, kuku hemen da kukuan. Kalendario gabe badaki, noiz etorri eta noiz juan. Egun sentiari ere, Eguzkiaren argitasuna hortxe dator sortaldeki, egunan aurtzalo besteik etzera bihotzeko egun senti. Bigarrenean, beharrean duke sendutasun bat eta sinistapen fina, zer mirari den egun sentiaz konturatuko bagina. Hirugarrena, loa usatu dut oetik da, eguzkiak ordio zu. Infernuaren antz berdelazu, alde batera daukazu. Baina eguna gaztezera eta zure eskuan daukazu. Mila zorion egun guztian, arnaz ematen banaizu. Bat gogon hartzeko mulkoa eta gogon hartzeko mulko bat. Eta hori hori. Egin egiten do, Zenbat aldiz dauken etzon ala nahiko, baino asmau ezin dako eta gorendu gabeko bersoa, baino gehienetan dauke bakarren bat,
gogon hartzeko modukoa. Eta lehen erderaz bat kontauta, Gustavo intzatzu eta beste bat kontatzen da, dana izjoku gindie, bi moja hementzeren meikun konsultan bat, behatzen die potolo inda eta bestea ditea azita. Eta moja ate beste behatzen diko horri galtu mentzio. ¿Qué te ha pasado? Me ha picado una avispa. A mí un obispo. Oye tú, José Miel, eres un hasta potro. Y tú quieres beber vino a cuenta de otro. Hori zen, Jemil azken urtuta bintzat asko ez, bazkalduta, palduta, herri bat ediola behan du xamar da, ez da goza hondik eta zehata, esan txeko atre esan dutzen, bueno, jartzaiz, bauzik eta ebardien sobrautako hori asko biru, gota, iztar bat eta petsua eta bauzik eta zehata, jarri zionen da. Ez du, hori, hau, ni biziri ikusiko nuke guztua. Eta demetizki hori hiru gota, hanka bat ez da gizero bat kusua, eta hau biziri ikusiko nuke guztua. Handi ematziolako da. Arbizuko emakumeate kontauzi handei, olio granja omen zeuken, eta laskar txiki iritzen zen, iensos, iona oetzone batzen? Kometa. Eta behintzat udan, emakume horrek arazok, jendea oporretako, jendea jota zanen da, arrautzak, olioak jartzen segiko zuen, eiken segiko zuen arrautzak, oen jarri esaten da, ez da gini. Nun ipiniko ituen, Bueno, kontu da, arrautzak eiken ezkioela behintzat, beti ezela, udane, da, esan ementzion, badu, problemat zeuri galde ikiko. Olioek errauten dute arrautza urban, eta ez dakit nola konservatu. Egin duta proba, periodiku papelean, kaltzinetan, belarridorretan, uste duten. Soluzio erresa hau. Bai? Bai, sartu boltsa baten da, jarri tetxu zintzirika. Bai, hain erresa da. Baduzu esperientzi. Izango ez ba, ni berroetak aurten nolaxea azke, eta fresko.